Otsaiaren 8an egingo da hirugarrenez kasino elkarteak antolatzen duen txotx solidarioa. Aurtengo gonbidatuak 80. hamarkadako errealeko jokalariak izango dira. Beraiek izango dute txotxa irekitzearen ardura. Lortutako irabazi ekonomikoak berriz Ibarrako misio taldeari bideratuko zaizkio. Gu hemengoak izanik, hemengo erakundei ere, gino bat egin behar diegu eta beraiei lagundu ez. Orduan, Ibarrako misio taldeari ematea erabaki dugu aurten, eta aurten personaje famatuak edo etorriko dianak 80ko errealeko jokalariak ez. Liga irabazi zuten horiek, etorriko dira gurekin txotxirikiera egitea. En este momento tenemos proyectos en Honduras, Ecuador e India. El principal objetivo nuestro es proporcionar a las niñas el paso a la educación. Para ello, pues, fomentamos o cooperamos en la construcción de escuelas. Luego también llevamos proyectos dirigidos a las madres en cuanto a la educación, pues, para limpieza, higiene. También tenemos 107 niñas apadrinadas. Tolosa Gourmet Klubean biltzen garen Tolosaldeko 8 sagardotegiak, Aguruza, Zabala, Sarasola, Begiristain, Eguzkitza, Isastegi, Goikotxea eta Zalbideko sagardoak bigarren urtez jarraian kasino elkarteak antolatutako txotx solidarioan bat egin nahi dugu. Izan ere, Tolosan antolatutako ekitaldia izan da, Tolosako sagardoak eotea iruditzen zaio beharrezkoa dela. Sagardoteiko menu bat klasikoa izango da. Barriola ere, gure hemengo Ibarrako karnizeroa, beak bere txistorra ekarriko du, gero lanbroako friturak, bakailaua piperra dan, eta txuleta, goiako txuleta eta postrea. Gazta eta ezeiza pasteleriko zigarriok. Eukiko dugu ere beste gauz berri bat sartu dugu aurten izango dela, deitu diogu pintxotx. Hoi izango da, sarreran, atxaldeko 6 martxa jarriko dugu pintxotx, eta hoi izango da txotx sagardo bat eta kroketa bat, Urdaezpiko Iberiko kroketa bat, euro bat pagatzen. Txotx solidarioan afaltzeko tiketak Xare eta Agustin tabernetan eta kasino elkartean salgai egongo dira 25 eurotan.